Kaixo, Igo naiz, pilateseko monitorea, Saroben, eta ingo dugu baloi txikia erabilita pilateseko saio bat, bai? Hasi berrintza zuzendua, egu beroketa bat, gero batan nagusia baloi erabiliko dugu postura ezberdinetan, bai, gero esplikatuko izuet, eta azkenik erlajazioa. Orduan, hotelera kolokatzen, beroketa prestatzeko, bai? Gorputza pixkanaka berotzen juteko. Hankak flexionatu, bizkarra zuzen, sorbalak atzera, bularra aurrera, bai? Ustri bizkuekin baloia, hartu arrantzela saizu urretikan, musaitzak irikitzen, poliki aliketa gehien, eta ezin duguna gehiago zabaldu, joten gara izten. Poliki ahotikan eskatuta. Jarraitu berdin, arrantzketa kontrolatzen, eskuatekin ez dutenekin eutxi baloia, eta arnaz hartzean, gorak eraman baloia, arnasa botatzean ahotikan berriz, beraka. Beste aldera berdina, pasa baloia beste eskura, eta hilborrenean, bia batera. Goraka hartu zurretikan, eta beraka ahotikan baskatu. Kontu zorbalekin belarrira gehiagi hurbildu gabe. Zuen errimoan hasi ez dago presikan, hiru gehiago. Nego bialetan bakarren mugitzen esku bat, bestea galderik. Hirugarrena berriz, bia batera. Eraman goraka baloia, eta mantendu goian. Arnasa botatzean, urre galitan, okartzen dugu pixka bizkarra. Arnasa hartzen berriz, zuzentzen dugu. Beste aldera berdina, hotelera txandakatzen. Bai? Hasieran pixka bizkarra okartzeakin nahikoa, Pero jungo zate pixka gehiago okartzen. Jaitxe baloia bularrera, eta jungora eskuekin baloia zapaltzen. Lehenengo alian batekin. Gogortu pixkat sabela, tensio pixkat eskua eskumuturra, besoa, bestaldera berdina, terugrenean, bia batera, beldurre gabe. Baloia zuntxitu nahi zunte bezala. Gero jongo gara pixka zailtzen, jarraitzen dugu modu batean mugitzen besoak eskuak, ahaliz ezkerrak itzapaltzean, jongo zate, eskubiko hankak flexionatzen, oina pixka eta airean kolokatzen, arrantzartzen berriz, oina bera. Beste aldera berdina, terugarrean talorik altxa. Askatu agotikatak zuten ere guztia, ustu arte arrantzartzen berriz, lasetu eskuak eta taloia bera, hiru gehiago. Konfuitzen bali mazate, lehenengo zapaldu esku batekin, agiz ezkerrekin, eta eskuiniko oina, gora, arrantzartzen, oina hori bera. Bestaldera berdina, terugarrenean, taloia bakarrik altxa. Atu arrantzela lasaitu eskuak, baita besoak ere. Horrebaletan sorbalekin biribilak, aurrera atzera, binak amanakan, ez zuten bezala arrasketa, kasuntan zuen kabuz. Ez dutenean pasa bestaldera ere, kontraktelera. Sorbala lasaitzean, mantendu baloia bularrean parean eta zabaldu pixka gehiago hankak. Ingo ditu sentadilla txikiak. Hankak flexionatuta pixka, Hasieran zatika, hartu arnasa lasai, hasi aurretikan, eta prestetenean arnasa botatzen, besoa luzatzen, eta beraka flexionatzen hankak. Arnasatzen berri luzatzen, ia guztiz, eta hurbildu baloia bularrera. Gero, nahazute dena batera mugitzen, baina hasieran batez ere gomendatzen zuen pixkanaka mugitzea, eskok funitzeko. Bizkarra zuzen momentu guztian zehar, atera ipurde kanporaka, beldurri gabe, hanka flexionatzean, ere, jaitsi, bipurdia, belonen parain, ez berago. Besta bai azkenekoa, mantendu besoa luze, itxi hankak, oinak gerrien parain gutxu gara bera, eta juten gara bizkarra biratzen, burua mugitzen. Alde batera, arna sartzen erdira, beste aldera berdina. Bakarrik goiko atala mugitzen. Burua, bizkarra bularra, eskua besoa, saitu berri aliketa gutxi mugitzen bere tokitekan. Beste gehiago. Arna sartzen erdira. Flexionatu besoak eta utxiko zute baloia, katsunetan, adibidez eskubiarekin. Ezkerreko hanka flexionatuta, horreka pixka,
jungo zate, arnaz sartzen zuten bakoitzean, baloi horbiltzen, belaunera, bai? Eta arnaza botatzean, jungo zate, hanka, kasutan ezkerrakoa, ezkerraldera irikitzen eta eskua eskubialdera. Eskua baloia sorbalen parean, bale? Zeraban gora. Berri berdina. Botezate kontatzen lau 6 aliz, gutxi bera bera. Urbiltzen hartu sudurretikan, eta urruntzen askatu hautikan. Kostatzen bazentzue horreka mantentzea, fikatzen zate paretako puntu batean, bale? Bukatzerakoan ale horrekin, jetxi oina lurrera, pasa baloia beste eskura, boteatzate kolokatzen poliki, eta berri berdina. Urbildu arnaz hartuta, urrundu hautikan askatuta. Besteanka berriz, pixka flexionatuta bai, lumbarrak babesteko. Eta egiten duzue errepikapen berdina, bi aldeta, bai. Bukatzerakoan, oina lurrera, bizkuekin utzi baloia, teko rollo eta rollap. Zeko da rolla honekin. Bai, hartu arnaz lasai, eta hotik askatzean, hasten zate makurtzen burua, biribiltzen bizkarra. Ateratzen ipure kanporak, hanka pixka flexionatuta. Luzatu besoa, urbildu baloia lurrera, aliketa gehien, etzen zuten gehiago jetxi, hartu arnaz lasai, geldirik, eta arnaza botatzen goraka, roll-up. Biribildu bizkarra, unigotzen baloia, bularren paraino jarri arte. Eta bukatu gozute bizkarra zuzenekin. Bularra aurraka eraman da, sorbalak atzeraka. Berri berdina, zuen ritmoan ez dago presikan, mugimenduan askatu gautikan. Baloia egazuten behian, edo itzultzerakoan hasierako agorara, orduan hartuko zute sudurretika. Beste bai ezkenekoa. Kasu honetan rola bukatzen utziko gu baloia behian. Eta gungora hankak luzatzen, bai? Bat luze, bestea flexionatuta. Aguantatu 10 segunduz gutxi horera ahotikan eskatuta, ez bazatea 10 segundutara izten ez kezkatu. Hartu lasai sudurretikan hankak lasaitu, eta berriro beste aldera berdina. Tensio pixka bat luzatutako hankean, bikian edo iskriptibienan. Pixka, tensio pixka nabaitzekin nahikoa. Lasaitu, eta hirugarrenean bila batera. Denbora pasatzean, torreztu belonak hartu zurretikan, utzi baloia bizkuekin, eta bukatuko dugu beroketa rolapekin, iribilu bizkarra. Altxapuro kontu handiz, ez mareatzeko, igo baloia urrundu gerozeta gehiago lurretikan, bularren paraino jarri arte. Bai? Orduan, hasiko gara lau hanketan. Ja, hasten gara atan nagusiarekin. Poliki makurtzen gara, eskua bakoiatzen lurrean, txuko du baloia esku batekin, eskubiarekin, bai? Eta eskua gutxi gara sorbalen parean. Balaunak berriz, gerrien parean. Utzi tarte txiki bat hanken artean, eta jungo gara lurretikan arrastaka baloia aurrera gara baten. Arnasa botatzen dugu bitartean. Ezin dugunen gehiago luzatu besoa, agarra sartzen flexionatzeko urbetzen goia. Jarretzen dugu esku berdinakin. 6 aldiz. Gogortu sabela pixka bat, baloia urruntzen dugun bakoitzean. Urbiltzeko berriz, lasaitu. Begira lurrera, burua eltsagabe. 6 aldiz, gutxo gara bera, bukatzerakoan, eskuiko eskua apoietu lurrean, eta utzi beste eskuekin baloia. Gauza bera. Edozein ariketarekin mina edo karga gainekin abaitzen mazute gelditu taltxera. Bale. Utsuko baloia momentu baten kanpoan, ariketarako ez dugulako berri. Ez dugulako berri. Orduan, hartu arrantzala zai, jungo gara hankak txandakatzen. Adiz atxiko gara ezkerrakin. Arrantza botatzean, luzatzen atzeraka. Baina, gehiazkote egota gerrein paraino. Arrantza hartzen berriz, petxi lurra eta kun flexionatzen. Beste aldera berdina. Gota lasai, luzatzean, flexionatzean, hartu zuretik. Gauzek liz. Egon horrekin atzeko pareta puntu nebatzen dute bezala.
Ez igo, gerritikan gora, bezala gero lumbarretan mina nabaritu duzute. Bezala gehiago, bale. Hor, nurrako ariketan gara biak kombinatzen, bai? Hasiko gara, eskubiko esku eta ezkerreko hankala, oso aldiz. Hartu arnaz lasai, hasiko gara arnasa botatzen eta eskubiko esku urruntzen, baloia. Gero, ezkerreko hanka luzatzen atzeraka. Ezin dugunen gehiago luzatu, arnaz hartzen, baloia jungo gara jasotzen, eta hanka flexionatzen berak eramaten. Berriro berdina. Poliki bakoitzak zuen erritmoan. Kodo sorbalekin, karga gehiagin aberitu arte, aberitu gabe. Bi atal horiek eskansatzen ditugu, baloiak txuko dugu ezkerrekoarekin, eta gauza bera. Hasieran, zatika, eta gero jungo zate dena batera mugitzen. Bi atala kontrakoak mugitzen ditugun bitartean, gogortu behar dugu ondo sabela, urruntzerakoak, luzatzea. Beste gai ezkerkoa. Jaitsi lurrera. Eta pasako baloia eskubiko hankera, bale? Euki behar dugu hanka flexionatuta, baloia ies egiteko. Orduan jungo gara, arna sartuta gero, botatzean, gorak eramaten oina. Arna sartzen, belona, berak eraman. Ez emazuta ira mantendu, apoiatu lurrean. Berriro berdina lausei aldiz, begira lurrera, buru altxagabe, gogortu zabela gogorak eramatean, arna sartzen berri lasaitu eta berak eraman, beste baloia ezkerkoa. Bagatez ere hori sorbalekin, eskumuturrekin kontuz, bai? Igu goza bera bestaldera. Hartu arnaz lasai, botatzen gogorak eraman, arna sartzen beraka. Hasieran pixkat gogorak eramateekin nahiko bromalean saiatu pixka gorago albazute eramaten baloia eta baina. Baina, hanka, ikusten zute bezala luzatu gabe. Bale, bukatzerakoan, jetxi hanka lurrera, atera baloia eta bukatu dugu lagunketako arikitekin, bale? Jarriko gara etxanda buruz gora. Poliki hanka flexionatuta, bizkarra osoa apoiatuta lurrean, buruare bai, baloia utzi bizkuekin, hartu arnaz lasai, azten gara, bizkuak gorak eramaten. Arnaz hartzen berriz, beraka. Apoiatu arte, ukondak lurrean. Urrego bialditan, esku bakarra, igotzen dugu. Beste errekin berdina. Errepikatzen dugu, besoa lozatzen dugu bakoitzean, gogortzen dugu pixka sabela, baina ez dugu eskapula lurretikan altxatzen. Hiru gehiago. Eta bukatzerakoan hurbildu baloia bularrera. Ukontak lurrean, azten gara hankan mugitzen bai. Hartu arnaz lasai botatzean hurbildu belan bularrera, arrasertzen oinori lurrera. Bestalera berdina, eta hirugarrenan pixka gehiago gogortuta sabela, biak batera, kontu handiz. Arrasertzen oinak lurrera, errepikatzen dugu. Hurbiltzen dugu bakoitzean belaunak bularrera, tapatu behar dugu lumarretan dakagun utxunea. Bai? Eta era oinak gesterakoan lurrera, lasaitzen dugu sabela. Hiru gehiago. Igotzen eta gezen abiadura berdinean, batean mugitu batzuk kontrolatu behar zute hanka. Oinak lurrera eraman, eta leheno beroketan indugun betzela, jungora baloiz apaltzen. Denen usku batekin, hasi nahi zutenekin nahiz ezkerrakin, ezkerrakin hasi nahiz, gero esku berekin, gero lasaitu esku lasaitu ere zabela, eta hirugarrenean
bia batera. Tensio pixka bat, eskuda besotan. Bale, jarretugu berdin egiten, baina esku batekin zapalduta gero kontrako belona hurbiluko dugu bularrera. Bai, adibidez ezkerreko eskuakin zapaltzen, eskuiko belona bularrera hurbilu. Gero lasaituta urrundu, eta higurrenean, bia batera. Bai, berri berdina, hiru baino. Konfuritzen bali mazate, lasai. Lehenengo zapaldu esku batekin, eta gero, humozate, kontrako hanka, mugitzen. Horrela mago zuen denbora pixka pentsatzeko. Bale, bugatzerakoan hanka flexionatuta. Hartu arnaz lasai. Eta jungo gara, esku batekin utxiko dugu baloia, bai, ariz ezkerrekoekin, eta jungo gara lurretikan luzatzen. Hartu arnaz lasai hasiran, botatzen lurrundu, luzatu besoa, ezin zuten gehiago luzatu, arrasatzen flexionatzen jun. Eta urbiltzen baldia. Lausei aliz, bale? Alde berdinekin. Bitartean, albazute, hankak, 90 graduta. Eman zuten lumbarretan pixka bat minduta edo, oinan bestela behia mantenduta, bale? Eta bestela behia zirekoa. Bale, gauza bera bestaldera. Arras botatzen luzatu gogortu zabela, arras hartzen berri ditzela zeitu. Hori gizun erritmoan, ez dago presikan. Bale. Urren olitan, jungo gara, baloia, inguratzen, hanken ingurun mugitzen, bai? Hartu arnaz lasai, adiz, txiko dugu eskubikoarekin. Arnaz botatzen, altxako pixka burua gortuta pixka zabela, eta pasako gu atzetikan, beste eskura, eta burua bera. Gugora txandakatzen, bai? Lausei aldiz, poliki zuen errumoan, nabaitu bat zute tensio gehiagi lepoa buruan, mantendu behian, bai? Eta bakarrik puko zineten, mugitzen, luzaten besoa. Bale, jaitsi momentu bat ezenean lurrera, eta joan gara pixka gehiago zaintzen. Jarretu zu berri bankala erritoman errauta, eta saitu gozete, alde berdina, mugitzen, ez hasiko gara, eskubiko eskuekin eusten, ezkerra aldera, bai? Mugitzen dugu bitartean, burua airean, bai? Ondo gortu zabela, tornaz lasai, eta prestateren botatzen, hasi mugitzen. Nekatzerakoan, ezin duzutenen gehiago, jaitsi burua lasai bera, jaitsi beste eskuekin baloia, jaitsi bara bazute oinak, jaitsi lasai, bale? Eta gero berriro, kolokatuko zen duten zeintuzten hankak, arteman garrauten. Lausei aldiz, bai? Gogortu duzabela, lumaretan dago lutxurea eta apatzeko. Eskuak azkarregi mugitu gabe, bai? Bestela, dagazuten ari guztia bat-batean askatuko zute eta zute asko iraku. Ez da bai azenekoa, burua pixka ez altxatzerekin nahikoa, Bale, funbukatzen. Poliki bera. Bai? Orduan, urrengo aldetan, jungo gara, bi besoak gora ekaramaten. Hartu arnaz lasai, arnaza botatzean, lausei aldiz. Igo eskuak, hartu arnaz lasai, beraka. Berriro berdina. Luzatu alikita gehien, baloekin, zanpaiek utu nahi batzen dute bezala. Azkeneko aldean, mantendu besoa luze. Baina arte dukituzte eskapula behian, baina gotan, ungo zate altxatzen, bai? Lehenengo aldi bi alitzen, alde bakarra. Besori pixka gehiago luzatuta. Arren esatzen, flexionatu pixka besoa, eta eskapula bera. Eta lurrenean, bia batera.
gogortzen zute bakoitzean, nabaritu behar zute un plato airean. Eta ondoren, arna sartzen berriz, behian, hiru gehiago. Bale, mantendu besoak luze, eta jugoera atzera eramaten esku bat, bai? Baloik madera, arnasa botatzen atzera, kontu sorbalekin, belarra urbeldu gabe gehiagi, eta arnasatzen aurrera. Bi estalera berdina, eta irurrenean, bia batera. Aurrera, sorbalen pareño. Estalera berdina, hiru gehiago. Esku batekin hain zutenekin, gero bestenekin. Zapatzerakoan, hurbildu bularrera, bai? Jugoera, hankak larroitzamana lutan jartzen, eta gauza bera. Arnasa botatzen kasuetan hanka aurreraka, hozten piskatoinekin, eta arnasa sartzen berriz flexionatzen. Lehenengo bi alditan pixka gogortzekin zabela, nahikoa baina hirugarrenak kontu handiz, bila batera. Zuen erritmoan, lasai. Horazten piskatoinekin, luzatzen zuaztenean, erakutzen pixka taloia, eta arnosatzen berriz, punta. Hiru gehiago. Bale, hurrengo aldian jugu gara, bi ariketak elkartzen, bai? Alde berdina, adibidez, arnasa botatzean eskubiko eskuarekin utxiko baloia eta atzera eramango dugu, eskuarekin batera. Hanka berriz, alde berdina, aurreraka. Arrasatzen esku aurrera, flexionatu hanka, beste aldera berdina, eta hirugarrenean, bila batera mantendu burua behian, bale, koordinazio pixka bat, hanka eta besoen artean, alde berdinikoakin. Konfuntzen malin bazate, ez da ezen hartatzen. Hurren balian, polikago mugitu eta pentsatu pixka bezala. Hiru gehiago. Arraitu golazten pixka toinarekin. Babestu ondo lumbarrak, sabela pixka gogortuta. Bale, bukatzerakoan, oina jetxi, baloiare. Arraituko dugu modu berdinean, etzan da buruz gora, baina kasu honetan jarreko baloia sakroan, bai? Orduan, zubiengo bagenu ezela, jongora paibizan mugitzen, altxatzen pixka bat gerria, eta sakroen inguruan, bai? Hartu arnasa lasai, ez da gara besoekin. Arnasa hartuta gero, botatzea jongora eskua igotzen goraka. Arnasa hartzen, bera. Beste eskuarekin berdina, eta hirugarrenean, bia batera. Agarretzen dugu berdin. Eskua gora anatzen dugu bakoitzean, sorbalen paraino, bai? Eta eskaiten gera, bizkarra hurbiltzen lurrera. Jaizterakoan eskua berriz, lasai utzi gogortzegi. Hirugarrenean bia batera. Kontrolatu kasuetan, eskua besoen mugimendua. Abiadura berdinean, kontrolatzen jun. Bale, bukatzerakoan eskuak mantendu lurrean. Jungo bera, hanka mugitzen. Bai, lehen dugun bezala, baina nabaritu gozute horrika falta. Gogortu batzute, pixka gehiago hendikan sabela. Bai, arnasa botatzen hurbilu beronen pixka bularrera, arnasatzen oina lurrera. Besteakin berdina. Hirugarrenean, bia batera batez ere, bia. Ali bere mugitzen, bai? Arraitu berdin. Hiru gehiago. Eta horrego ariketan jungoera biak kombinatzen.
Mugora txandakatzen, bai? Beti esku bat eta kontrako hanka, adibidez. Mugora ezkerreko eskua goreka erabaten, sortalen paraino, eta belona urbiltzen eskubikoa bularrera. Arran sartzen berriz, hori eta kontrako eskua lurrera. Bestaldera berdina. Jarretzen dugu txandakatzen. Mantendu begira da zapaira, bai, zapaira. Bi gehiago. Kasutan ere, konfunditzen beren bazate, lehen oso dituen bezala, lehenengo mugitu atal bat eta gero kontrakoa. Bai? Bale. Eskuan mantenduko ditugu behiak. Ungo era, hankak mugitzen. Bia batera, bai? Hartu arras lasai, arras botatzen gogortzen sabela, eta hanka flexionatzen. Arrasatzen berriz. Bia batera, luzatzen, arras botatzen flexionatu, eta arrasatzen bera. Lau pasutan, bai? Kolokatu behar bat zute baloia, kolokatu, bai? Bia batera, poliki zuen ritmoan, lau sei aldiz, bigarren pausuan, luzatu alik eta ginen, oinekin zakaia ikudune bazente bezala. Arrasa botatzen zuten bakoitzean, hankak flexionatu. Bai, hartzerakoan berriz, lehenengoan hankak luze, oinak goia erankita, eta azkenekoan berriz, oinak goia. Hankak flexionatuta. Bale. Bat alditan egita gero, jongo gara, mantenduko ditugu hankak luze. Hanka bat, jaitsi. Pixka bat, arren sartzen berriz goraka. Beste hankarekin berdina. Eta hirugarrenean, biak batera. Urrengoan zaitzen dira, pixka gehiago hurbiltzen taloia lurrera. Baina kontu handiz kontrolatuta. Baina gesterako garaian, ez dugu guztiz jaitsi beharrikan, bai? Lurra ikutu gabe. Jaitsi behar dugu, baloia markatzen duen alturaraino. Taloia geroz eta hurbilago dakagunen lurretikan, orduan eta gehiago landuko ditugu abdominalak. Ia batera gestrekoan batez ere, gogor behar zute ondo sabela. Bale? Bukatzerakoan, hanka flexionatzen eta oinak lurrera eramaten. Hartu arnazu lasai, altxa gerria, atera baloia, bai? Eta pasako gara erlajazioa. Da, zuten bezala, gorputu guztia luzatuta, edo ez dela bolita moduan, bale? Gorputu zua luzatuta balen bat zute, eskuak, besoak, gurutzen moduan, atzerak aramanda, edo eskuak segitzetik gertu. Hartu anaz lasai, sabela puzten, kasu honetan, alik eta gaien, begiak itxita mantendu, eta ezin zuten gehiago puztu, askatzen abatikan. Pusika desinflatzen, poliki. Gaitu kontrolatzen arnasketa. Burutik oinetara gorputz oso alasetuta. Aztenera burua mugitzen alde batera, zelostera poliki. Ez ez basako gabeko zela. Buru erdian, baiezko basako gabeko zela. Kokotxa urbiltzen gotera, eta onden dukuntzen. Kolokatu erdian, buru erdian. Azten gara esku guturrak, eskuak, barruak akaporak apogitzen, oinekin gauza bera. Horbiluko dugu beren babularera, bi eskuekin utxita, bale? Eta izkarren aurreko alde ez bazuten nabaritzen tuntxorik,
hurbildu barko zenukete pixka gehiago, bularrera, eta zabaldu barko zenukete ere pixkat ere hanka. Gehiagit tensionatu gabe, 10 segundekin nahikoa, perbazute denbora gehiago ez dago problemik. 15 segundu, 20 segundu, ere, luzatu bestela. Eta denbora pasatzen, gero gozate, hanka hori lasaitzen. Gaintzoko gorputzuko atala lasaiturik, bai? Pixkat eskutan eta hankean bat izan. Horren gehatzen gara bolitan moduan. Balonan bularra hurbildu, eskuekin utzi, eskuak balonen gainean, eta junde gara pulunkatzen. Arrasketa kontrolatzen dugun bitartean. Poliki herrien gatuko gara, iriki begiak, eskua balonen atzean, altza burra pixka bat, tensio pixka bat, hartu arranza lasai, eta arranza botatzean, purtza txiki batekin, jugora esertzen. Hankak zabaldu, baloi erdian, eta azten gara aduktorekin bizkarra zuten hartu zurretikan, bota botikan, makurtu gure biribil bizkarra, eta urrundu peixkanekak erozetan gehiago baloian, lurretikan. Zete, arrastaka lurretikan egoten, arranzatzen berriz, hurbiltzen baloi bargatu buru altxatzen poliki, bizkarra zuzen mantendu arte. Berriro berdina, urrundu eta aguantatu tensio pixkat ingletako zonaldean, aduktoretan. Mantendu hankak zabalik eta jongo zate, baloia, barrotikan, kanpotikan edo gailetikan oinera hurbiltzen. Ez bale badenekoa, zuzenean eskuekin, ez dago problema. Bote gara txandakatzen bi aldiz, alde bakitzeko. Lero ditugu bezala, arnasa botatzen baloia jungora hurbiltzen. Oinera, bizkarra mantenduko biribilduta eta burua makurtuta. Zegoa. Utziko baloi alde batera, itxiko ditugu hankak, nazuten bezala luze, flexionatuta edo oinak gurutzatuta. Elkartu eskuak, bularren parean, hartu arranza lasai, eta arranza botatzen, makurtu gure biribil bizkarra, eta jun luzatzen besoak. Nakazuten ari guztia eskatzen poliki batekan. Arranza hartzen eskua bularrera, altxaburua, bizkarra zuzen du. Beste abiazkenekoa, kontu zorbalekin, belarrera, gehiagi hurbildu gabe. Setzen gara pixka gehiago aguantatzen. Bukatzerakoan hurbildu, jaitsi eta banandu eskuak. Hemendik aurrera arransketa zuen kabut, baina jarraitzen zute arransketa geldo eta sakona, burutzen. Sorbalekin aurrera atzera, nahi zuten bezala. Pinaka banaka, nahi zuten kontrako aldera, mugitzu. Eta zitreako sorbaldak, hurbildu belarria. Hurbileko sorbalera, alde bereko eskua goraka eraman, ez? Burura. Eta goten gara, lepo aldea luzatzen. 10 segundu gutxo gara bera. Gero putezate eskua askatzen eta burua lasaitzen. Bestalera, berdina. Buruakin barruraka tiraka, bultzatzen markatu, kontu handiz, eta eskuarekin berriz barruraka. Tensio pixkan dabiltzekin nahiko, hor aguantatu. Eta azkenik, makurtu gura eskua goian. Buruakin atzeraka, eskuakin aurreraka. Poliki, juten gara eskuak askatzen, burua altxatzen, begira aurrera, eta honekin nahikoa. Eskerrik asko eta ondo izan.